Ongi etorria txapera, Edu Muramendiaraz. Kaixo, Joni. Aukeran konpainiako alma materra zarela esango genuke, sortzailetakoa. Baina joan gaitezen Sorburura, 1984, 85 eta 86an, Euskadiko txapeldun izan zinean aurrezkoan eta dantza soltean. Eta zer eta gutxira, konpainia sortu zenuen dantza berritzaileak egiteko. Ez dakit nondik nora sortu zen pauso hori emateko erabakia. Bai, zuk esan duzun bezala, azkenengo 3 urtetan jarraian izin nintzen txapelduna, eta topera iritsi nintzen, eta orduan nire asmoa zen dantza munduan segitzea, eta ez nekin nola segitu, ez nekan gogoi berriz ere txapelketetan parte hartzea, porque hor goian bukatu nitulako. Eta, posibilitate atera zen, 87an, Eusko Jaurlaritzak atera zutela elako diru laguntza txiki batzuk nuevos koreografos baskorentzako, eta esan genuen, zergatik, idea batxo bat banekan buruan, da zergatik hortaz apuntatu ginen, da eman ziguten diru laguntza txiki hori, eta hor sortu genuen lehenengo koreografia Aukeran izenekoa. Eta orduan, hortik hasi izan, ez? Gure koreografia oso simple izan zen, naztu genitulako, nire azkenengo txapelketetako paso horiek, eta gero, arratiako eta zenbait ikasi genitun paso batzuk, arratia baiarako paso horlako zehatz batzuk, eta naztu egin genitun, aldaketa eman genion jantziei, eta baita ere pixkat musika aldetik aldaketa txiki bat egin genuen. Eta ikusi genuen arrakasta politik ikusiola mogintu hortan, horrekin hasi ginen. Gaur arte? Eta gaur arte, nuen pentsatzen egin bestu urte izango zenik, baina bai. Bada, konstante bat edo errepikatzen den elementuetako bat da, eta nolabait bide berritzaileak urratzeko joera bat. Berezik agian hori da harro egoteko motibo bat, o urte hauetan guztietan berezik izu zertaz zaude? Harro, baina azkenen finean, pentsatzen dut, oindala hainbeste urte pasatu diela, bai zerbait berezi egin genula, bere garaian, ez? Abiatu dantza tradizionaletik, baina gauzak kamino desberdinak, bide berriak irekitzea. Baina baita ere oso harro nago nire ibilbidearen buruz, ez? Posibilia asko ukidetela, zenbait antzokitan, zenbait herrietan, zenbait munduan ibiltzea nire pasioz dantza egiten, beraz niretako oso importante izan da baita ere. Eta usten dut azken finean hainbeste urtetan zenbat dantzari pasatu dira nire eskutikan. Hori baita ere nahiko kontentuta, nahiko pozik nago horrelako ibilbideagatik. Gipuzkoako dantza profesional elkartearen saria jaso zenuen iaz, pentsatzen dut badala pozik egoteko eta hunkitzeko unea. Elkarrizketaren batean entzun dizute esaten, une hartan zu protagonismo guztia bere ganatu zenuela, baina zuk nolabait aldarrikatzen zenuen zure sektorearentzat, dantzarentzat nolabaiteko arreta gehiago eskatzen zenuen. Bai, printzipioz pozik ez oso harro, hortaz jaso nuen sariagatikan, baina bai pentsatzen dela nahi kasuala puntuala izaten dela, ez? Hori azkenean ospatzen da, nazioarteko dantzaren eguna ekitaldi nahiko egiten dira hilabete batean, eta horre ematen diogu garrantzia, importantzia asko dantza munduari eta dantzako historia guztiari. Baina pentsatzen dut dantza gehiago dela, niretako ez dela bakarrikan hilabetetako bakarrikan lan bat, baizik eta urte guztiko zerbait izan behar dela, gainera gure kulturaren altxor importantia bada dantza, eta usten den importantia dela urte zehar guztian dantzak eta hobentzak giro hori sortzea. Poliki hor gaude, lortzen dugun urte guztiko sensazioek mantentzen, baina bai, azken finean batzutan enfokatuta dago hilabete hortaz, maiatza dantzan bere garaian iten zela, eta nazioarteko dantzaren eguna, eta horrelako ekitaldi. Eta analisi hortan, eta ikusita badirela dantza taldea, badirela konpainiak, analisi horretan, eta arreta eta garrantzi handiago merezi duela uste duzunez, zure uste zertan huts egiten ari gara? Dakit, gutxu egiten, baina usten dut hori da, zuk esan dezunan, etako importantzia gehiago eman behar diogula dagoenari, bai ez, euskal kulturako niretako zati oso importantia dela, azkenean belaunaldi transmititzen den gauza bat dela, usten dut, baina gauza goiek posible di aldatzea, hori azkenean da nire Aukeran dantza konpainiak induna, bai dantzarekin
hasia bai tradizionalizazio eta gauza berriak egiten, berriak irekitzen. Baina usten dut gehiago, azkenian ibezet, hau, azken finean, aur daudena, atzian daudenak, azkenian indarra dakaten guztiak behar dut, horren eskua behar dugu, ez? Azken finean, konpainiak egiten dugu gauzak, azkenian gure kabuz, gu mantentzen gera, baina behar dugu, gero eta gehiago bola honditzen baldin badijoa, behar duguna da, igual atzeko jendea, eraikunde guztik, udaletxe guztik, zerbait hortaz proiektu sartzea, bintzat, hor... Garrantzia gehiago ematea. Bai, niretako bai. Programazioa ari zara? Bai, programazio, niretako dantza ez da programatzen nahi duen guztia. Usten dut Euskal Herrian antzokia badaude, baina dantza ez da asko. Bai, dakate oso... Zirkuitu bat badago, baina handitu daiteke, ez? Niretako handitu daiteke, diru gehiago sartu dezakegu dantza eta dantza konpainia mantentzeko. Azken finean ikusten duguna, mantentzen dugu, aukeran dantza konpainiakoak daramagu Euskal Herrian mantentzen gera, eta hor gaude, baina beste batzuk dantzari asko hemendik kanpo joan beharko dira, porque ez dakate hemen eren nahi duten guztia, beraz. Pentsatzen dut gehiago lanin behar dela hori mantentzeko. Usten dut, baina erakundeak hor daudela, baina norbaiteri gustatuko litzaidake, esatia, apustu handiagoa egitea, ez? Apustu bat egin behar dugu, eta apustu hau bideratu behar dugu. Baiz, oroar, dantza saioetako ikuslegoa txunditzea lortzen dezu, Bueno, azkenian txunditzea bai, ez dakit hori hitza den, baina bai lortu duna da publiko bat. Gure usten dut aukeran dantza konpainia publiko bat dakala. Bere ibilbide honetan usten dut ikusi dula ja emanaldi jende berdina, baina gehitzen ari dela. Ez dakit igual, azkenian aukeran dantza konpainiaren seioa berezi badakagula, eta bai hori importantea dela, eta bai nire gustatzen zaidan ikuskizun guztiak pentsatzen dela publikoarentzako, ez? Batzutan egiten ditut nire barrutikan ateratzen zaidan guztia, baina usten dut beti ikuspegi dakat publikoarentzako. Batzutan asmatzen dugu, batzutan ez, baina bai dakatela publiko fijo bat eta hori usten dut gero eta gehiago handitzen ari dijoala. Konpainiako buru edo ikurrazu zara, baina jende gehiago zaudete hor, eta kale ikuskizunak, areto barrukoak, aukeran, zuk zer nahiago duzu? Barrukoa, kanpokoa eta dantzariek zer diote? Bale, niri, hasi ginenetik beti apostu genuen antzokiko imanaldiak eta ikusi guztiak antzokitan egiteko asmoa genekan. Usten dut gauzak aldatu dira pila bat, gero hau ez dakit pandemiaren ondoren gauzak aldatu dira, eta orain antzokiko ikuskizunak prestatzen ditugu baita ere, baina bai gehiago sartu gara orain kaleko ikuskizunak egiten, porque beste publiko badago, beste zentzu bat bai, orduan ni gustora nago, sobretodo antzokitan dantzatzen, baina orain ikusten dut belaunaldi berri hortan oso kontentu daudela baita ere kalean egiten. Beste publiko oso desberdina delako, eta beste sensazio batzuk ateratzen ditugulako. Bai, jendea gainean dezu, ez? Bai, jendea gainean dago, eta gainera ikusten du, sensazio ikusten dezu, ikuskizuna gustokoa baldin bada, jendea mantentzen dezula. Jendeari ez bazaio gustatzen, posibilia dakate aldeitea. Eta orduan, lortzen badegu jende guztia, mantentzea gure ikuskizunaren ordu 40 minutako ikuskizun hortan, guretako garaipen handia dek, eta orduan hori da. Dantzarien aldetik, orduan, animatzen dira... Animatzen dira, bai, eta oin daude animatu, bai, oin belaunari berri honetan, berdin zaie batzutan, baina oso desberdina da kalian dantzatzea, eta gainera beste, segun zetokitan dantzatzen du, oso polita da. Eta, ni ohitutan egon antzokitan dantzatzen, baina gauzak aldatzen ari dira, eta hori seinale polita da. Udazkenean, duela gutxi, Argentinan eta Uruguain izan zarete. Zuen dantzako kideak, Aiurri Astekarian elkarrizkatu genitun, eta pozez zoratzen. Zeuden sekulako esperientzia bizitzan zuten, batez ere, han jasotako harrera oso beroa izan zelako. Bai, eske pasada bat ezinezkoa da. Ezinezkoa ez baduzu sentitzen, oso ez duzu bizitzen. Bizi beharra dagoela, ez? Hori da, bizitu behar dezula.
kontatuko dizu ni lehenengo aldiz joan nintzen dantzari bezala 95 joan nintzen ikuskizun bateaz Gozategi Isloa egin genula eta arrakasta polita egin genuen. Bueltatu ginen 2011an ja zuzendari bezala Gernika ikuskizunarekin eta baita ere ikusi gunula arrakasta eta horko nola bizi duten euskal giroa eta nola bizi duten hemendikan juten gehan pasada bat. Eta orain niretako izenda itzelago izendala, ez dakit ja hogeita hainbeste urte ondoren hondikan, porque ja nik ezagutzen dituen pertsonak batzuk gelditzen dira, baina eren seme alabak belaunaldi berriak sartu dira eta arrakasta handiago izen da. Orduan normala, dantzarientzako izen dela oso unkigarri izen da, por ejemplo, neko etxean dantzatzia, ez? Izen da, gutzako oso, ez dakit, bizitu behar dezu hori kontatzeko. Horrek nolako energia berezia ematen dizu horrela egiteko, ez da? Gertatzen dana, gero etortzen zera herrira, eta gertatzen zera desberdina, ez? Pentsatzen dezula, han zaudela, beste mundu baten zaude, pentsatzen dezula zera, ez dakit nungo dantzari bat zehala, eta etortzen zela zure herrira, eta bertin gertatzen da, betikoa gertatzen da, dantzaria, punto pelota, ez gaude gehiago dantzaria zera, eta ez gera, eta hemen baten dezu, ez dakit futbolista arrakastatxu bat zela, honeak etortzen zela pentsatzen dezulako, hemen gertatzen da berdina, hor dantzariak ea. Baina gutzako oso importante izen da, gaztientzako baita ere, esaten dena pilak betetzeko, dantzan mundu hortan segitzeko, eta oso kontentu. Berezik egin nabarmentzen zuten Paris Antzokia. Zuk ere dantzatu duzu Paris Antzokian? Dantzatu, bere garaian 95 junitzanean ez genuen dantzatu Parisen Antzokian, baizik eta 2011an bai. Zer egiten dugu? Xarma da, antzoki bat ez dakiz zenbat urte eukiko ditu, baina egun urte euskiko ditu, oso antzoki txikia dek, txikia, 1000 pertsona sartzen dira. Taula, eszenaria txikia da, baina antzokia handia. Bai, jendean, handia, 1000 pertsona sartzeko, baina eszenatokia txikia, gero material guztia ikusten dezula, urte asko dakatela, berrikuntza gutxikin dagoela, baina xarma daka. Eta ze giro sortu zen, hori da, bizitu behar dezutela. Hobintzan ni bizitu izan bi alditan, eta harrituta gaude. Baize, zure dantzarientzako berezi izango da, taula gainean atzealdean, emanaldi hasi orduko, jendetza dagoela antzematea. Bai, imaginatu, sartzen ginala eta ikusten genula kriston kola jendia sartzeko, eta gutzako da, eskeria infuzaten, bai, gutzako zen. Eta bai, oso, erentzako baita ere, beste giro baten dantzatzen duzulako, erek sentimentua ataratzen dizuten momentu guztietan, eren dakaten sentimentu, gure sentimentuak, dantza bakoitzaren igual txalok, igual hemen ez gaude egitu bak, beste ikuskizun berdinarekin, migratzaileekin junginan, ikuskizun berdina, publiko oso desberdinak gea, hemen igual lasaiago ibiltzen gea, igual azkenengo momentu arte, ez dugu txalo txikin, eta gertatzen zen, lehenengo momentutik ikan, denak, zan, como beste giro... Dena ematen, ez? Dena ematen, da, orduan, giro, euskal giro hori, impresionantea. Eta tradizioa eta sustraiak hain presente eta hain beste idealizatzen duten hango pertsonen aldetik, zen nola hartzen dituzte zuen eskintzen dituzuen ikuskizun berritzaileak? Oso ondo. Azkenian, beste gaude sare soziala bezala sartu dira asko, orduan bere eren sare sozialetan asko ibiltzen dira, ikusten dituzte jarraipen egiten dute, ez daude, nik diferentzia asko ikusi nun, 95an bai ikusi nula diferentzia hori. Oain ja, hango jendia eta hemengo jendia, ja desberdin jende gaztiago dago, beste harremana dakate eren alrian elkartzeko, gauza dakate ikasteko, gero urrengo egunean egin zituzten eren dantzak, eta azken finean denak zian koreografiak antzekoak, denak zian, nik bere garaiko ikusi nula Euskal Herriko dantzak eta betiko dantzak, baizik eta ja koreografiak zian, beraz, ere bai jarraipena badakate, teknikoki nahiko egiten dute, imaginatu, ez? Hango ez dakiz zenbat kilometrotan baiten dituzte ikusitako dantzak. Azkenean, hori niretako
zoragarria da, ez? Mantentzen dute, batzuk euskera egiten dute, dantzak segitzen dute, bestia txistua joten dute, osea da, niretako hemen igual ez da gertatzen hainbeste horrelako zentzu hori, ez? Eta importanten, ba. Okerrez banago, dantza ere eskolak eman zen dituztenan? Bai, masterclassak deitzen dela, eta bere garaian egin genitun, bai. Neko etxean eman genuen masterclass bat, pentsatzen genuen bakarrikan irekita zegoela, bueno, neko etxeako dantza talde bat dakate, bastak izen bat dantzari egongo dira, umek eta heldu maila, eta azkenean elkartu zen, ez dakit egun da 50 pertsona etorri den Argentinako ez dakizen bat jente zenbat talde, orduan gelitu ginen nahiko harrituta, haulako arrezka. Ere nahi dutena da ikastia. Usten nahi dutena ikastia gerentzako oso garrantzia da, ez? Gauzak, hemengo gauzak eta ondo ikastia, baizik. Eta gero beste masterclass bat eman dugun Buenos Aireseko Euskal Etxean baita ere, eta hor antzeko parezio gertatu zitzaigun, pentsatzen genuela jende gutxi etorreko eta azkenean jente asko. Badakit merkatu badagoela eta badakit prest dagoela gauza guztiko ondo ikasteko, eta masterclassak eman genitun, eta oso ondo. Maurizia eta migratzaileak zuen konpainiako bi ikuskizun eskaini zituztenan. Ezin zuzenagoa izan ez migratzaileak nun eta ez, zentzu osoa zuen, ez? Bai, Argentinan da, zenbat euskaldun daudenan, zenbat euskaldun dauden, ez nu pentsatzen hainbeste, behintzat egon gehan tokian, ez, nahiko etxean egon gehan tokian, euskaldun pila bat daude, belaunaldi asko daude, eta, usten dute aproposana zen ikuskizunere mantentzea. Erekin hitz egiten ikuskizun ondoren zan ziguten, Mabistoko la Fribirra izen dela, erentzako ondikan, igual euskeraz ez zuten ulertzen dena, baina, bai. Interpelazio zuzen badaolako, zuen kasuan, han euskaldun sentitzen dira, baina gainera zuek nolabait beste elementu saiestezina, migratzaileak. Bai, migratzaileak eta bizitako historiak dira, ero bere familietakoak, Aitona Monek bizitako historia hori, eta horri oso unkituta bukatzen zuten, eta hori bai, eta gero, imaginatu, ningo goratzen den, hasi ginen migratzaileak, lehenengo nahi nuna gai bat Argentinako, eta deitu genion migratangoa. Orduan, egin genuen koreografiat Argentinako buruz, porque niekan nire buruan oindala, eta mostean lehenengo aldizen nitzala, hor zegoela zerbait, eta ikuskizunaren zati bat migratango deitzen da, eta da como eren omenez egin dago koreografia. Zu beste zerbait berezia sentitu zen du, hori eskaintzen lehizean bitarten zure dantzariak? Niretako pozgarri edala hainbeste kilometrotan, eta belaunaldik jendeak gaztea zegoen. Horiek batzuk ez dakite Euskal Herrian dagoen, ez dakite zer. Ez etorri ez dutelako posileik etortzeko, baina bai entzun da dakatela, igual zuk esan dezun bezala, Aitona Monen bere historia kontatzen, hori da pasa. Niretako da, hori da unkigarrean, han ikusita ze gertatzen den, ze giro sortzen den, horrelako ikusten badezu eta ezagutzen badezu, desberdina da, baina hori pertsona, hori jende gaztia, eta nola dantzatzen duten, baina ez dakite, batzuk dira, ez dira euskalduna, baizik eta ez dakit nondik datorren, baina euskal kultura nahi dutela sartzea, eta hor daude, eta niretako impresionantea da. Handik ona etorriko geha, ona elkarrizketa egiten ari garen tokira. Urnietan gaude, Sarobe antzokian, arte eszenikoen gunean. Eta Urnietan, bada Egapaia ikastola, eta Aukeran dantza konpainian, gerozta pixu handiago hartzen ari dira bertako ikasleak. Nolabaiteko dantza kimu berriak, eta horretan zer ikusi zuzenazuk daukazu, zezu bazara han ere irakasle, ez da? Bai, bera, oin hasi nintzen nuen dela 27 urte, Urnietako Egape dantza talde, Egape ikastolan hasi nintzen, eta normalian hasten dira nirekin 4 urtekin. Beraz, zuk esan dezun bezala, oaintxe nirekin hasi zian 4 urtetikan segitzen dute 18, 19, 20 urte. Azken finean ni moldatzen ditut nire dieten bezala gutxi gora bera. Eta orduan, iritsi da momentu bat, pentsatzen dutela ja, Egapen lan egiten den guztia, beste irtera badakatela, eta Aukeran dantza konpainiako, zuk esan dezun bezala, kide guztik, dantzariak Urnitakoa dira, eta nire ikasleak, beraz, niretako hori da, lehen pozgarria hori da, ez? Nirekin hasi zinean oin 4 urtekin hemen Aukeranen daude, eta orduan moldatu dut, o moldatu ditut, o moldatzen ditut, ni nahi deten gutxi gora bera nire
nundikan nora nahi deten bideratzea dantzari hori. Eta hori lehen esan dezun harro nago hortaz baita ere. Bueno, Urnieta zuretzat garrantzitsua da, baina zu ere garrantzitsua zea Urnietako kultur jardueran, ez da? Espero dut baietz. Bai, azken zure lana herri honetan ere nabarmendu dute. Bai, nabartu, bai, oso... Sortzen duen aipamen berezi bat, hemen Goñistoro euskaltzaileen aldetik, udalak ere parte hartu zuen, okeraz banago orduko alkateak eta zuzendariak ere nolabait Urnietar prestu izendapena jasotzen du. Bai, oso kontentu nago Urnietan, eta harro nago hemen klaseak emateko, eta hemen nire bigarren bizitza hemen egitea, oso kontentu nago. Eta bai, usten dut erek ematen didatela, eta nik ematen ditela, beraz, elkartaz hor dago zerbait, elkarrekiko oso... Eta Saroben gaude, eta aukeran dantza konpainiaren egoitza nolabait, Sarobe da, hori garrantzia handikoa da konpainia bat entzat. Bai, niretako oso garrantzitukoa da, eta eskerrak eman behar diete udaletxekoei, daramagula ja 12 urte hola elkarrekin, elkarlanean, eta niretako egoitza bat, horrelako egoitza bat eukitia, importantia da. Zergatikan, ensaio guztiak hemen egin ditugulako, antzoki badakagulako, prestatzen ditugulako emanaldi guztik eta dena gauzak sortzen ditugulako antzokian, eta ematen digu, estruktura ero infrastruktura, behar genuen infrastruktura hori, gure konpainia profesionaltasunera pasatzeko. Falta zaidana beste urratz bat, baina ja badakat urratz handi bat dela antzoki bat eukitia, eta hortaz eskertzen diet pila bat Urnietako udaletxekoei. Eta bai behar detena, beste urratz bat, nire asmoa izango zen konpainia profesionala hortaz posible da. Hortara egoteko, ez? Hortara egoteko. Hori lortzen bade, baina kontento geldituko nintzen. Bestela, oso kontentu nago, beste bibliadarekin, baina hori izango zen. Bitartean eta sormen aipatu dezula, zure kasuan, konpainiako buruak zenbateko askatasuna ematei dantzariei sormen bideo? Ni gero eta gehiago. Gero eta gehiago. Porque ideia pila badakate, eta ideiak azkenian beharrezkoa dakazu. Gauza niretako ni hasi nintzanean dantzatzen dagoen urte asko pasatu dira, eta asko aldatu da historia. Orduan, nire ideak botatzen ditu, baina baita ere taldeko lana izaten da. Azkenian koreografiak batzutan zure ideak dira bestea, baina denek nazten ditugu, eta posible baldin badakau baita ere ekartzen ditugu koreografoak, kanpotikan koreografoak gure emanalditan o koreografiak sortzeko gure emanalditako. Beraz, ematen dien ere, usten dut, ematen dietela eskubide asko eta... Konpainiako kide asko gazteak izango dira, pentsatzen eta harreman berezi daukazula, ez? Esan nahi dut, ez zara bakarrik jefe bat, esan nahi dut lagun, bide lagun, bai, eta batzutan aita sentitzen naiz batzutan, porque esaten dezun bezala, neretikin hasi zielako indara txikitatikan hasi dila, ez? Orduan ere bizitza guztiaia nerekin egin dute. Bai, hombre, batzutan, baina beste batzutan baita ere egon behar naizela hor nire postua baita ere, orduan batzutan hor dago, batzutan laguna bai, baina batzutan bere exigentea izan behar dezu, azken finean lortzeko gauza guztik exigentea eta dantza munduan exigentea behar dezu, konpromiso handeko pertsona bat izan behar dezu, eta konpainia baita ere konpromisoa dakateo, beraz. Eta hori da importantiena, da gaztiak dira, beti batzutan esaten dugula, eske gaztiak ez dakate konpromisoek, bera. Okeran dantza konpainiako dantzariak konpromisoa hartu dute, eta hori garrantzitsua da. Bergaran sortu, Donostian bizi, eta Urnietan lan egin. Ezakit irudikatzen zenuen egoera hori gazte garaitan. Eta nun bukatuko deten ez dakit. Keba, ni hasi nintzen, ni etorri nintzen, Donostitik, Bergaratik 18 urtekin etorri nintzen Donostiara, estudiatzea, eta hor, hasi nintzen, ni beti Bergarako dantza txapelketetan ibiltzetakoa nintzen, gero Donostiara etorri nintzen, sartu nintzen eskola dantza taldean, gauza berriak ikasi nituen, baina gero, ez dakit, Bizitzak eraman zaitu, ez? Bai, posibilidad atera esan, hemen Edurne nire azkeneko pikotea Bergarakoa zela ikastolan klasiak ematen zitula eta dantza profesora maixu bat nahi zutela eta berra etorreko nintzen.
Ni ez nekin ezer, etorri nintzen honeaka, ez nun pentsaten hainbeste urte igaro dugun, eta hasi nintzen ez dakit 20 pertsonekin, da igual dakagu 200 pertsona. Orduan, dago izen da, ez dakit, nun bukatuko dugu, ez dakit, baina ibilbide polita izen da, eta oso kontentu. Bueno, ez dakit esan daiteke, baina zertan emango duzu 2024 zerbait aurreratzerik bai? Bai. Bera, segituko dugu gure ikuskizunarekin, migratzailearekin, gero kaleko ikuskizuna, bere garaian Joan Sanurtien estrenatu genula, Aiurri izeneko ikuskizuna, arrakasta asko eukidun ikuskizun bat izen da, espero de horrekin, bueno, Joan Sanurtian Manresan egon ginen arrakasta polita eukizun, pentsatzen dugu, emango digula aurten posibilidad Katalunia aldetikan ibiltzeko, eta gero ja urrian ikusita, urriarako, bueno, erronka poli bat eta desberdin bat egingo duna Euskal Herrietako ipuinak dantzan. Orduan, bueno, hori da gure ikuskizuna berria sortuko duna aurten, eta izango da lehenengo aldiz ume munduan sartuko geana. Beraz, bueno, gutzako erronka handia. Oso handia, pentsatzen eta ateratzen bada oso ederra izango dela, eta hor gaude buru belarri ikuskizun horrekin, bueno, oina antzeslana badaki pertson, bueno, egongo dela, desberdin izango dela, umientzako enfokatu, baina umiren famili guztientzako. Antzerkia eta dantza uztartuko duzu? Ez, antzerkia egongo da pertsona bat, bueno, amama izeneko pertsona bat, suposatzen Lolia Astoreka izango dela, hor kontatuko digula bere, gero joba bat egongo da, kontatzen, bueno, ipuina kontatzen, baina gu azken finean dantza egingo dugu, ipuinoik dantzatuko ditugu, beraz, erronka polita dakau. Bueno, bazakua beteta zatozte, urria gaina, kontuatu erduko gainean da. Urrian gaude, ja. Bueno, sorterik onena eta zorionak. Eskarrik asko, Joni, ni esker. Eta kale iten badet, kale. Eta hau, vale, bueno, venga, a ver qué sale. Agurra dantzaren doinua aukeran letrarekin ala instrumentala. Nere ustez bietan, gustatzen zait biak dantzaitea. Agurra sarri gaela, nori ez zenioke dantzatuko agurra. Banakan buruan asko, pertsona asko ez jarriko nitun denak elkarrekin da dantzatuko nun beste aldera. Baina ez dakite izenak jarri behar dudan. Baina, bueno, ere badakite. Ez niutela dantzatuko. Bergarakoa naiz, ala bergarara naiz. Bietatik zein izaten da ahotsaren duzuna, ahoskatzen duzuna. Ni bergarakoa naiz beti da, nik hemen Donostin beti bergarakoa naiz gelditu naiz, da bergarakoa naiz da. Alabakide denetik aita ez da hain jefe konpainian. Jo, bai, jefe izaten naiz, baina bai, batzutan sentitzen duzu aita zehala, baina ez konpainian jefe izen behar duzu. Kantatzen duen herria ez da inoiz hilko. Dantzatzen duen herria beraz, jarri amaiera. Berdina jarriko nuen, baina eske arrazoia dakate. Dantzatzen badegu, jendia, herria ez da hilko, bintzat. Ni berdina jarriko nuen. Ez gara larregi latinoak. Horrexegatik egiten dute oro har gizonezkoen dantza gutxitan eta gaizki. Bueno, ez dakin ere kasuz, ez dakin bintzat esatzen didaten ritmo politanek alan da ondo mobitzen itzela, baina ez dakin ni latinoa eta ni euskaldun peto-petoa naiz eta dantzari usten dut fina izena izela.